Kaixo, Rebeka naiz, urte bateko tutorea. Dakizuenez, aurten ireki ditugu urte bateko bidela. Eta proiektu hau erakusteko bideo hau egiten dugu, azaltzeko pizkatu bat egiten dugu lehenen dela. Adibidez, gaur egin dugun aktivitate bat, txokolatearekin berrazioa dauka eta erakutsi nahi dizuegu. Kirolale egiten dut, eman dut bizitza osoa eskubaloian jorrazten, atezaina hain zuzen ere. Baina hori orain dela urte asko utzi nuen, orduan beste kirol bat gustatu dudana da eskalatzea. Orain dela urte bat hasi nintzen eta benetan disfrutatzen dudan kirola da.